Txani Rodríguez naiz, kasetaria eta idazlea. Ez dakit egia esan nola heldu naizen honaino, ez dut izan atzetik erreflexio handirik, zen eta betidanik idatzi dudanez, ia nahi gabe heldu naiz. Eta ez daukat ere ez inora heldu dudan sensazioa. Oraindik martxan nabil eta ber zer gertatzen den. Bat liburu argitaratu ditut orain arte, guztiak dira bereziak niretzat egia esan, agian azken erromantikoak pixka bat gehiagoz eta oihartzun handia lortu zuen, baina guztiak ezberdinak eta guztiak bereziak dira, eta beti bereziena da azkena, edo egiten ari zarena, idazten ari zarena. Eta orain idazten nagoenez, justu ja burua daukat horretan, baina argitaratu dut Agosto, novela, Los últimos románticos beste novela bat, La Seca beste novela bat, komikiak, ipuin liburuak ere bai, eta gero kazetaritzan ere gauza nik uste politak egin ditudala, batik bat literaturarekin ere bai lotuta. Irratisaioak literaturari buruz eta kolaborazioak literaturari buruz. Uste dute edozein idazleentzako edo idazlontzako gure liburua pantaila handian ikustea liburuari beste bizitza bat emotea da, eta oso esperientzia aberasgarria eta polita, guk idazten dugu bakarrik, eta derrepente pelikula bat aurrera ateratzeko jende pilo bat beharrezkoa da, orduan kolektibizatzen da istorioa, eta hori oso berezia. Eta dago beste muturrean, gure lanaren beste muturrean zinema. Pentsatzen dut ere bai ez dela ona zineman gehiegi pentsatzea idazle bezala. Idazleok idatzi behar dugu zinemari begiratu gabe. Zeren eta ez dakit agian autentizitatea kenduko lioke besten lanari begira egongo bagina. Nik uste dute idatzi behar dugula hori, bakarri gure liburuan pentsatuz. Nik ez dakit aitortza beharrezkoa den idazle guztientzako, baina nik estimatu nuen. Urte asko neramatzan idazten, oso lana batzutan desabridoa da, gogorra, bakardadean egiten duguna, eta nik eskuratu nuenean Euskadi Saria, nolabait bultzada bat jaso nuen, eta indartsuago atera nintzen agian. Orduan ez beti, agian ez jende guztiari, baina niri momentu horretan ondo etorri zitzaidan. Gogoan dut noiz esan nion neure buruari idazlea nintzela. Erantzuna agian kaotiko samar da, ze talde batetik ni beti sentitu naiz idazle, betidanik, ez daki zergatik, baina txikian nintzenean ere bai, beti sentitu naiz horrela, baina gero bestaldetik segurtasun falta handia neukan, ezinezkoa ikusten nuen lortzea edo ibilbide hori zikera jorratzea, ja ezinezkoa ikusten nuen. Orduan, han kontraesan bat dago. Agian, lehenengo liburua argitaratu nuenean, esan nion ere buruari idazlea Sara Txani. Baina prozesua zaila izan da. Kazetaritza bukatu nuenean hasi nintzen lanean irratian, eta aukera izan nuen idazle gehiago ezagutzeko. Ez nuen ezagutzen idazle emakumezko gehiegi edo ez nuen ezagutzen. Eta oso importantea izan zen hori beste kideekin izatea, hitz egitea, partekatzea, bakardadean egiten dugu lan, eta sare hori ondo datorkigu guztioi nik uste. Eta indartu beharko genuk ere bai, agian gehiago landu hori. Testu gehiago partekatzea, edo ez dakite zalantza gehiago partekatzea,
oso garrantzitsua da beste emakumezko batzurekin hitz egiteaz eta gauza berberari gara egiten. Niretzat idaztea nire pentsamendua ordenatzeko modu bat da, bai eta nire bizitza bera ordenatzeko modu bat. Nik beti begiratzen ditu gauza guztiak literaturatik. Ez dakit hau ondo ala gaizki dagoen, baina horrela da. Orduan, ez dakit, idaztea zer den zaila da galdera, zer eta nik uste dut idazten dudala, idazten ez nagoenean ere bai. Ez dakit, zuhaitz horri begiratzen ari naizenean, ere ari naiz idazten. Eta hori da, idaztea agian da, Kirmenek eta hauek esaten zuten moduan, bizitzeko modu bat edo bizitzan egoteko modu bat.